Herritarrek konfiantza galdu dute. Guztiz, sentsazioa da faiatu egin dela. Ez dira babestuak sentitzen, konfiantza galdu dute, sinesgarritasuna guztiz galdu duzue. Ta zergatik hau dana? Improvisatu egin delako. Dana improvisatu egin da. Inork etzeukan aurre ikusita zer erantzun eman horrelako ezbehar bat gertatu ezkero. Etzegoen inolako protokolorik eta egunero ikusi dugu nola improvisatu egin duzuen. Eta gila da, otsailak 19an, atera zinala, Asensio jauna, gogoratu otsailak 6an, gertatu zala, gertatutakoa, eta zertarako atera zinen, desde luego berandu, atera zinen, eta gure ustez, foko mediatikoak beste lekura eraman nahian. Atera zinaten, eta zu pertsonalki atera zinen, Asensio jauna, hondakin industrialak Gipuzkoara ekartzeko pres zaudetela esateko. Epele, aipatu zenuen. Lehenengo galdera da, bertako mankomunitatea ados aldago, beraiei konsultatu gabe egin zenuen afirmazio hori, eta Zubietara ekarri daitezkela esan zenuen ere hondakin industrialak. Baina Zubietan ez altziren hiri hondakina bakarrik errebehar, eta gaina Gipuzkoakoa bakarrik, plangintza falta nabarmena, Asensio jauna, lotza emateko ainakoa, improvisazioa, informazio falta, eta urgente ez diren gauza batzuk itxura eman, urgente izango balia bezala beste helburu batzuk lortzeko. Zeintzuk, adibidez, epele ireki, izteko zorian zegoena, edo Zubietan hondakin gehiago eduki erretzeko, dirudienez oso gutxi dagoelako, eta gehiago eta gutxiago beharko genuke. Lotzagarria, benetan. Zaila, oso zaila, okerrago kudeatzea horrelako bat. Hain kudeatzaile onak zaretela esaten dezue behin eta berriz, eta hau behintzat okerrago ezin da kudeatu. Nik ustet, benetan hemendik ikasi beharko genukela zeozer, eta zeozer hori dala kudaketa publikoat hobeto funtzionatzen dula, kontrolak ez diala ondo egin eta hobetu inbiar diala, horrelako gertakizun bat dagoenian, egon behar dela herritarrekin, erantzun inbiartzaiela zuzenian, eta nik ustet hortarako balio badu ondo. Geo, ze kudeak eta mota inbiar da hondakinekin? Ez gauda ados, baina agian, eta ipatu da hemen adostasuna eta elkarrizketa eta onartian egiteko, agian garaia da mai gainean jartzeko danok ados balima gaude, zabortegiak ez da bihar, gauzak beste modu batean behar dia, danos ados jartzeko ostretan onena herritar guztientzako. Eta garbi dago, bultzatzen dezuen sistema, ez dala onena, kutsatzailea dala, garestia dala, sortzen dituela, sortzu duen ezbehar hau bezalako istripuak, eta horregatik modu honian bukatzeko, ea urrungo hilabetetan ni uste garaiz gaudela posible dugun deon artean ebitatzea olakoak. Eta noski ez teula aprobetxatuko horrelakoak interes partidistak edo egiteko edo mina egiteko. Nahi deo Gipuzkoarentzako, Euskal Herrientzako onena. Eta horlakoak gertatzea nian, hausnarketa bat egitea eta konturatzea gauza gaizki indiala da urratz importante bat.